Zero iru patrulla. Makinan apopilo. Nire azken sorkuntza maltzurrak laster izango du bizia. Bai! Baita lortu ere! Eta zientzia berria titulu kaskarra dela esaten dute gero. Luzatu gabe arira joko dut. Une gogoan garria da hau benetan. Alkate bezala erabaki dut urrengo jauzi garrantzitsua autobusak modernizatzea izango dela. Balaztak eta kolpe leungarriak jarriz? Ez. Oso ideia ona da. Lehiaketa antolatu dut autobus aditua den epaileta guzti. Irabazlea bihar emango da jakitera. Bi lagunek eman dute izena. Zuen laguna Bizkorrek eta Jouz ezen gaizkile ezagunak. Krimenetik garraio publikora pasalda. Autobus kontratuetan diru asko mugitzen da. Zezenek usatuko zituen beste lehiakideak. Eta gauza bera edo kerragoa egin nahiko dio Bizkorri ere. Baina zezene kontratu hau lortzen badu, iria hondamendian murgilduko da. Ongi ulertu dugu, jauna, gure esku. Lehen bailen esan behar diogu Bizkorri! Ei, zurtakari da hori! Kontuz, kontrako norabitetik! Ei, monaren kamioia da hori! Abisatu errino teninteari! Zarrago gaikarri horiek, bondanian dere nioak itzeman zidan enuela poliziarik topatuko, ies egin beharko. Zero iru patrulla egoitzara deika. Erantzun egoitza, entzuten didazu? Errino tenientea. Zer? Ez galdu, biztatik! Horredapen garrantzitsua nagusi, zero iru patrullak zera topatu du, moloren, kamioia. Nagusi? Zer egiten duzu ateatzean, nagusi? Hene, txoro galantak ibiltzen dira bideetan gaur egun. Eta non da polizia behar duzunean? Kontu zibili zer eskatzen duzun. Kontuz, irristatzeko arriskua! Bizkorren petrolio irristagailua martxan! Oraindik hor? Petralak dira gero! Zero iru patrulla bidali duzula? Txoriburu horiek zabor kamioia moloren arekin nastu espadute? Eta zertarako errefortzuak bidali? Oraindik barregarriago geratzeko? Baina, eta molo baldin bada, zer? Lasai, lasai nago. Hau da gure plana. Molo inguru hauetan egon litekela aldiozu. Ba, bai. Ongi, eremua inguratzeko esan agenteei. Moloren kamioia baldin bada harrapatuko dugu. Eta zabor kamioia baldin bada utzi pasatzen. Argi aldago. Hortuan, zergatik zaude hor galdirik! Molo, arazoak. Ezkerrik asko, enaiz inguru horretan sartuko, baina jarraikari zaizkit. Zero iru patrulla, moldatuko zara tenteloiekin, ezta? Jouz ezenen biltegian elkartuko gara. Moldatuko enaiz pa, nire laguntxoaren laguntzarekin. Harrapatu dugu. Kontuz, trampa izan diteke. Jouz ezenek zuen lagun Bizkorrentzat nahi zuen hau, baina hartu zuetzat! Beste monstru bat egin du! Oh!
bidaia on! Niri ez dit ezertxor egin, dantzaria izan nintzen. Zu edo ni, munstrua! Ez didazu bat ere beldurrik ematen! Mila esker, Carmen! Eta orain, zera hori, ona etorriko da atzera! Kontuz! Ezin dut kontrolatu! Carmen! Banoa, ama! Etorri bengo, zain nago! Bufalo bezain gogor eta gazta bezain kirastun! Oiene! Aspertzeko modukoa da. Emoz, ona! Oi! Zatoz nire bila bigurpileko latazikina! Zagertazen da! Ole, zezena, ole, ole! Bebe! Ah! Agrapatu! Dada! Penny! Inork hartu aldu kamioi horren matrikula zenbakia! Izkorra izan behar gubezara, ez tala bai? Jakin elirain! Ja! Ja! Geratu zintzu aurpegiarekin! Itxiatea! Bondani andereñoa, puntu-puntuan zatoz! Molo eta jo zezen elkartu egin dira bizkorri iruzur egiteko, esan egin behar diogu! Nora zoazte! Nonda molo! Ies egin du, izan ere patrulla autoerotu egin zaigu eta gero... Jauna, autoetako taldeek jakin nahi dute ea zain geratu behar dute. Ospa nire begibistetik, tontolapikoak! Talde guztiak itzuli egoitzara! Hiritar batek zurekin hitz egin nahi du, jauna! Bai, zer da! Kaixo, tenientea. Poliziaren trafiko segurtasunerako axolagabekeriagatik nire autoa... Nik badut beste arazorik orain! Hemen pilatuta daukadan gurpil mordokarekin, aberastu egingo gara autobus kontratuarekin. Hau da, polizia burua ezagutzea ere telatu peonetan txe. Horain txe esan duzu, Lirain, gure auzoarenak egin du. Gogoak endu diet bizkorrez estele jakide guztie izuk esan zen idan bezala. Primeran, barregarri geratuko da, baina hala ere ez alkatea bera bezain beste. Etorri autobusa mirestera. Artelana da, imagina daitezke xetasun guzti... autobusa! Horiatzen zure autobusa! Sentitzen dut pixka bat mailatzea, aseguratuta nago! Pixka bat mailatu erdinu dezikina! Txatartegian hobeak ikusita nago!
Lasaituko altzarete behingoz, dena ongirtengo da. Abai, eta zerekin lehiatuko naiz orain txatar piloarekin? Egingo dugu autobusa Moloren kamioia oinarri hartuta. Zuet zaitez lehiaketa azkezkatu, Molo arduratuko da bizkorrez. Ikusiko duzue, monstroa sortu dut eta baita probatu ere 03 patrullarekin. Zoratzen jarri ditu. Erabili egin duzu, zeuk edukitzea espero dut. Ez daukat, baina ezkezkatu, bi aste barru beste bat egin izango dut. Bi harko behartuko ordea tontolapiko alaena! Eskerrik asko ez esateagatik! Zergatik ez dugu B-plana martxan jartzen, bizkorri autobus aldatu alegia. Ze plana egingo dugu, bizkor baitu alegia. Bizkor baitu. Nik oso ongi ezagutzen du bizkor nagusi, utzi niri egiten, mesedez! Utziko diogu etortzen lobain? Bai, zergatik ez, Lirain, zailtasunak sortzen badira ere. Hau da orduan ekabusa? Ez du askorik tirako, baina ez du bat ere kutsatzen, eta segurtasun aldetik ere... Segurtasuna dela eta zaindu egin beharko dugu. Nik jauzezeni ez diot bat ere beldurri. Jauzezeni ez, baina baldakizu hemen zer dagoen. Eaz matzen dudan, mats gelatina? Ez! Berando! Oi, ospa ebendi! Ze gertatzen da? Moloren muskroa da. Makinetaz jabetzen da. Arazoren bat du atzealdean. Iesi hasten denean, harrapatu egingo dugu. Itxaron! Ankerkeria da ibilgailua horrela sufritzen edukitzea. Zu atxegin xiagoa bazina gurekin gu ere izango gineateke zurekin. Zergatik ez zara saiatzen, eh? Berria bezala! Sineste zina, otzantzea lortu du! Atseginagoak izan behar duzue munstro onno nadata. Gure lagunak dira. Txakur zaintzaile ona litzateke. Munstruak zain dezake garajea gu Moloren eskutalekua eta munstru gehiagoren bila gabiltzan bitartean. Baina nola aurkitu eskutua ordea? Pamelak agenterik nora bidali ez duen begiratu eta kitxo, errinoren mapan dago dena. Ez daba leku txikia bila hasteko. Bazterrak garbi daudela dirudiela bain. Hala da, Lirain. Zokongi begiratu gazte eta ikasi profesionalak nolaritzen garen. Aurrena aurkitu egin behar. Nahikoa da, zoaz kanpora jolastera. Zer nahi duzuen? Esperimentua egiten ari gara, eutxi honi. Beno ba, eta orain? Orain txaikusiko duzu, prest, Lirain? Bai ongi irten ere, ezkerrik asko laguntzagatik. Zer da hori aintzira beltzeko garabia? Jai! Agur! Ai! Eutxi gogor, bagoaz eta hemendik labai. Hei! Askatu! Atera hemendik! Aizue! Ez aldit inork entzuten! Aizue! Bilbute eta erabateko prest! Lagundu! Jena listorpa hitzen! Bansa hitzen! Egon! Egon pixka bat! Aizue! Bizkor baitu du jenak! Eta gure autoa ere, lapurtu egin dute! Zapalgailua hartuko dugu! Ba, bihurgunetan poliki! Hor non
zuen! Ez badut garabiarik aurkitzen, naiz alkatearen bulegora sekula iritsiko. Polizia, axola gabe hoiek! Alkateari emango diot honen berri! Ze zoro jende ibiltzen da gidatzen hiri honetan! Nor zarazu? Autobusean atzera, segi atzera, mesedez. Zu ez altzara biharko autobus lehiaketan epaile izango den trafiko segurtasun adituan? Zer gertatzen da? Kamioia, segika ari zaigu! Gidaririk gabe! Nire monstrua da utzi sartzen! Burutik jota zaude! Aha! Arrapatuta dago! Nirea da! Gure atzetik da bil dira! Guazen ba hemen dik labain! Ja! Atera nazazu hemen dik! Ez dut piperrik ikusten! Atera hemen dik! Ai! Segundo! Lortu dut! Mundiala naiz! Berrezkuratu dut nire monstroa! Segurua da orain irtetea. Ez dago besterik? Bakarra! Eta kontrolpean daukatera bat! Polizia! Ez mugitu inor! Eskerrak arriskurik etzegoen! Zuk salbatzea nahi duen maitea. Ene errikideok, eguna iritsi da azkenean. Autobus lehiaketa hastekotan da. Lehiakideak jau zezen. Iopa! Animatzaile horiek badute zerbait. Bai, ez dizue txiki potolo horrek norbait gogorarazten. Eta beste lehiakide bizkorrek bere asmakizuna ekarri du. Jau zezen, txapeldun! Marre pixka bat egingo dugu! Jau zezen, honena! Ai! Ongi, muztrotxo, etorri zarata! Bizkorrekin hasiko dugu lehiaketa! Erakutsiko aldiegu zer egiteko gai garen! Irten! Zer? Zer gertatzen da hemen? Zer agindu didazu? Noi, trampa egin didazu nire monstruarekin! Ez du balio, trampa da! Ikuskizun ona, bikaina! Eta orain gauz ezen entxanda! Ene monstro txo, ikuskizun bikaina egin behar dugu, eh? Jauzezen, txapeldun! Zergatatzen da hemen, alde paretiko!
Jauzen esan duguna! Esan jona! Jona! Esan jona! Esan! Esan gutu egin gaituela uste dut lirain! Ederra autobusa zezen, gutxi falta izan da iririk abe geratzeko. Lan ederra alkate, munstrobus horreko holtza ondatu du. Konponketak ordaindu beharko dizkidazu, bandalozikina. Eta zuri berriz, adizkide, autobus ezin hobea duzula esan behar. Eta lehiakide bakarra zarenez, irabazle izendatzen zaitut. Jakina, izan ere konturatu behar nuen. Animatzaile txiki potoloa molo zen! Oh! Medi! Zortu zintu dan! Ezkero gazer den ere! Lan bikaina egin duzue. Zuei esker iruzurra agerian jarri da. Bizkorreneko busa arro egotekoa da gure hiri ederraren zat. Baina molo aske dago oraindik, non ote dago orain? Hor jarraitzen du labain. Bai, hor txelirain. Oh,